Urtanta eskola. Niretzat Urtasta eskola pauso oso polita bat izan zen. Zergaitik leku oso polita zen, zeuden leku asko jolasteko eta jolasten genuen gauza askotara. Kanpospazioan jolasten genuen asko. Eta gero barruan egiten genituen teatroak eta bar. Gero ere bai irakasleak oso jatorrak ziren. Zeren mina egiten bazenuen beraiek laguntzen zizuen.